Elizatarian jaio nintzen, han bizi ginen gu. Eta erlijioa eta elizarekin lotura zen modu natural bat. Etxean lan asko egin behar izaten genuen, da atzeko umeak ere zaitu, eta ni oso gustura joaten nintzen eskolara. Eta mojak planteatu zioten etxeko ikontxo, honek eskolan ondo egiten ditu gauzak, eta igual hona litzateke doainik ikastetxe batetara joan, eta gero moja izateko pentsamentuarekin. Baldezilan bilabete egin dituen komunitateko bizitza nola zen ikusteko bereekin biziz. Gero urretxun 6 hilabete egiten ziren, danak pixka bat prestaketa Bibliaren inguruko eta erlijioaren inguruko prestaketa nagusiagoa. Eta ondoren berriz ere, aieten, orduan zegoen nobiziatua eta han egin nuen. Behartzuei laguntzeko zan berezitasuna kongregazio horrena. Eta nire 2 lagun etxera animatu zituzten, gehiegi errezatzen zutelago, eta lana egiten zuen jendea behartzen. Eta errezua neurrian, zaraten zioten zuek igual, klausurakoak gehiago komeni zaizue. Oso bizimodu normala eta kustora pasatutakoa. Teologia ikasi nuen, Jose Antonio Pagolarekin, eta esaten nuen apaiz izan nahi nuela ulertzen zergatik emakumeak ezin genuen apaiz izan. Teologian egin nuen La mujer en la iglesia lan bat, eta ez duen Biblian ezin eta demostratu ezin duela izan emakume batek apaiza. Nire kabuz pentsatzen ikasi nuen. Irakurri nuen liburu bat, Miedo a la libertad, Erich Frommena. Konturatu nintzen, zenbateraino besteak espero zutena egiten nuen, horrela bukatu zen nik orduan erabaki nuen, baina ustea jarraitzeko ikastola munduan lanean. Dakizu zer den mantentzen den bakarra bizitza hontan, aldaketa. Ez dut ulertzen fedea modu dogmatikoan, nik dut Eliza ere eta fedea ulertzeko moduak ere egokitzen joan dela, eta nik hori modu traumatikoan ez dut bizi, baina aldatu bai nik fedea ez dut ulertzen erlijioti bakarrik. Gaur egun fedea ulertzen da, ikuspegi laikotik ere. Zer da fedea? Ikusten ez duzun zerbaitetan sinestea. Txiskeroa ekarri dut hau dalako zailtasunei eta erronkei etengabe aurre egiteko, hau da itsas handietan, ur handietan erabiltzen ziren marinelak erabiltzen zuten hau, kontrabiento marea esaten zutena da, marea handiak eta haize handiak, baino piztu eta piztu eta piztu. Izugarrizko erronka handiak dira bizitzan askatasunez aurre egiteko. Eta hala egiten dion jende guztiak eta aldaketari begietara begiratu eta aurre egiten diona, behar handiola.